Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kristina Saraldegi naiz, Leitzetik helduga, eta taloak egiten badea mazkitea 30 urte. Nire atxezen hasi zen taloak egiten, da gero gu egitzen nik seitu nuen. Eta egiten ditu taloak txistorra, gazta, urbaie eta txokolatekin. Eta gaurko hontan feri ekologikoa denez, ekarri ditu produktu guztiak ekologikoa gaina. Ni hasi nintzen taloak egiten gure atxezenakin, Santo Tomaseunen Donostia joaten zen, eta jendea falta zuen, eta 12 urtekin ja hasi nintzen, pixka bera hilauntzen. Beste txikoak ebai, baina nire bai, eta geroztik balmentxe seitzeu, feri batzuta eta besteta eta alde guzteta. Zoa eta gehiota joaten gan, orduan da guztago asko gustatzen baitzaigu lan hau. Eta pentsatzeto ekologikoak lanen hasitare beti atekirik guztazkiula. Stay
Opa, Mikel naiz, Lorez Loreko estigilea, eta esti naturala saltzen dugu, esti gozoa, erleek egindakoa, eta manipulatu gabekoa. Daukagu Nafarro osoan, gu Iruñakoa gara, baina Nafarro osotik daukagu erle kutsak, eta, bueno, bizpairu motako estia daukagu, eta erakutsuko dizuet. Hasta luego. Hau daukagu gaztainundokoa eta ilarrakoa, eguzkilorekoa, eskopizo, aurten asko udaberrian asko agertu den lorea edo arbustoa, eta betiko mila lorekoa. Naiz eta urtero mila lorekoa ez da gud egiten dugun, esti naturala egiten dugunez, inoiz ez da ateratzen berbera. Urtero ateratzea desberdina. Sagarrak inoiz bestondo baten axolaztuela hortan, ekologiko zein transgeniko biek utzitako lokan, beitu kupela ipini dute, hortxe bertan txoko hortan, eta zergatik ez gaude biok horren ondoan bertxotan, horren ondoan bertxotan. Hemen gauden ez egin ditzagun, guk holtzarekikoak, parrandan berdin dio sagarrak, beti dira betikoak. Resakaren zatxarrenak dira, produktu transgenikoak, sagardoaren atzetik hartzen diren, kubatata txupitoak. Kubatata txupitoak. Kubata eta txupitoakin arren Julio barkatu, ekologiko izatekotan alakorikan ez hartu, eta resaka modu sanoan nahi baldin badut sendatu, espedifena ekologiko guainik ez dute asmatu, guainik ez dute asmatu. Zuzen ditzadan okerrak, gure herriak pairatu ditu, konkista bezalak gerrak. Oiartzun edo Hernani aldean, abaro ziren bazterrak, bersolariak biziraundu, sagardoari eskerrak. Sagardoari eskerrak. Maiz sagardoak hartzen ditunez, zentro ertzak ta bazterrak, ari bertsoak jarri nahiean, hemen bertsoen liderrak, baina lehengoko adierazpenak, Julio ziren okerrak, ze sagardoak biziraun indu bertsolari
hortan arrazoi du. Gaizki ageri, baino sagarra aipagai dela goazen hortan igeri. Varietateak asko baitira, asko edota gehiegi, nik esango dut Goldema eta abertzuk esan beste bi. Fruteriak baino egoten dira kaleetan barra-barra, Reineta inoiz entzun alduzu, naizen mota bat edarra. Euskal Herrian famatuago dugu errezil sagarra. Errezilgoa eta Reineta zerrendan etzara isiltzen, tanik ordea bat bera ez dakit, ta zure aurrean umiltzen. Aitortu behar dut orain artean, ez jakin utxan nintzen, uste bainuen eroskikoa, baino ez zela existitzen. Gu gera Trigolimpio, gera kooperatiba bat, lau abeltzain, elkartu ginen eta egiten dugu haragi ekologikoa. Gure egiten dugu ere benta zuzena, egiten duguna gure esplotaziotik ateratzen da, eta zuzenean hori da gure helburua da kontsumitzaileei eramatea. Orduan gu prestatzen dugu haragia eta zuzenean ere ematen dugu kontsumitzaileei. Eta bezeroak nola jarraitezke zuekin kontaktuan? Bai, bueno, guk badugu modu desberdinak, telefono bat, deitzen aldu Trigolimpiora, edo bertzenaz ere badugu online, benta online, edo web horritikan ere erosten alda. Orduan, gure web horria da carneekologikanavarra.com, Trigolimpio, eta orduan, bueno, sartu hor, eta ikusiko dute zer dugu, nor garen, eta baita ere erosteko moduare bada. Edo bertzenaz telefonoz deituz. Bueno, gu lau abeltzain gara, eta bueno, badugu gure sala edo egiten dugun haragia prestatzen dugun lekua eta gure esplotazioak daude Pirineo aldean, Aribekoak, Garraldakoak, Zaraitzu Bailarakoak, eta bueno, beran ere bai. Eta gero, bueno, bakarrik egiten duguna da astero prestatzen dugu aretxea, gehien bat aretxea dugu, aretxe edo txala. Eta gero, bai hilabtean behin edo egiten dugu ere moxala edo zaldia ere dena ekologikoan, beti, dena egiten dugu produzio ekologikoan. Eta noizpenka eta hori ere badugu bildotxa ekologikoa eta baita ere patata. Da gure esplotazioetan duguna.
kaixo guztioi, Lakarretik etorri gara, eta, bueno, saltzen dugu ardoa ekologikoak, bale? Ditugu batzuk desberdinak, bat zuria, beste bat gorria, ozpina badugu baita ere, hau da ozpina, hauek 3 euro balio dute, bai? Hau da urtekoa. Gero hemen ditugu hauek 4 euro balio dute, hau da txuria, hau da urtekoa baita ere, baina hau da maceración carbonica, bai? Askotan eman digu zaria, bai? Hemen daukagu. Lezón Tempranillo, bai? Mejor vino denominación de origen Navarra, tinto, bai? Eta hemen ditugu hau da crianza, eta hau da Lezón 00 sulfitos, bale? Ez daukate sulfitos, bai? Hau danak dira ekologikoak, baina hau ekologikoak, gainera, bai? Ezakit, eta hori, eta gero daukagu upelategia Lakarren, bai? Eta han ditugu jantoki bat, bai? Eta gero, bueno, sartzen bat dituzue lezon.com, bai, hemen, aurkitu alduzue aktibitateak. Eta gero, Lakarren, hori, daukagu upelategi txiki bat, bai? Eta ditugu baita ere karroza bat zaliarekin, eta emango diegu bueltak maaztian, bai? Maaztian egongo dugu geldi, eta han ikusiko dugu maaztiak, desberdinak, dastatuko dugu ardoa baita ere, eta gero bueltatuko garenean upelategian, bisita emango diogu upelategian, azaltzeko nola egiten dute ardoa, bai? Eta gero jendea geratzen da bazkaltzera, bai? Daukagu menut fijo bat, eta aldatu dugu udaberria, bai? 4 aldiz urtero, eta beti aterako dugu produktu ekologikoak baita ere, bai? Depende segunetan ze epokan, bai? Ze aroan gauden, aterako dugu 3 entrante, bai? Desberdinak, gero arrainak eta haragiak, a la brasa, eta un surtido de 4 postres, bai, azkeneko. Eta hori, balio du 40 euro, eta danak dago kafea eta da prezio itxika ja, bai? Eta hori, eta gero beste aktibitateak batzuk daukagu baita ere pagina web. Kaixo, ni Eneko Galarza naiz eta Arbeizatik nator. Lizarratik hurbil dagoen herritxo bat da Arbeiza, eta han egiten ditugu gure ezti gehienak. Hau gaztaina da. Berrezoare añarrarekin pixka banaztuta dago eta fuertea da. Daukagun fuertera. Baita ere, dauzkan gauza honak dira, zirkulazioaren txatona dela, bihotzaren ere, eta baita ere anemien txat. Hau eskobizoa da, eta daukagun gozoenetakoa da. Niri hau gehiagina gustatzen zait delako gozoa eta jogurrekin eta ongi gelditzen da. Hau izpilikoa da, eta izpiliko duen ona da katarroentzat dela esti oso ona. Niri hau ere gustatzen zait delako eskobizoa bezala, pixka bat gozoa ere. Eta hau, nila lorea, da baita ere gustatzen zain niri, delako beti ez dela gozoa. Gozoa da eta gainera jende askok eramaten du. Eta gu hemen txegaude hau zantzen. Txau!
Gu mendiko pategikoa gara, Oibartik heldu gara eta ardoa ekoizten du gure mahastietatik abiatuta eta hona etorri gara gure produktuak eta gure nekazaritza duinari babes ematera eta babes hori herriak ere babes hori eman dezan, ez? Batez ere beltzetan eta ibiltzen gara lanen 3 ardo mota ditugu hemen, bata urteko ardoa, tarteko erdi kriantza bat edo aritz ardo bat eta gero 2013ko kriantza ardo bat 16 hilabetez kuperan ondutako kriantza ardo bat. Deika ari da mobila, norroten nire bila, mezuren bat isila, jasotzen ditut mila. Bat gehi biru mezu, lazkati datu zaizu, aserre eta kexu, entzun itzazu. Mezua da bakarra, erantzuna azkarra, nire alazka otarra, da zure deiadarra. Jakintzazu gordanik, ez zaudela bakarrik, zurekin bat eginik, hauxe esan nahi dunik. Gaur bihar eta etzi, nahi dut euskaraz bizi, goizarratxe eta gauaz bizi nahi dut euskaraz. Gaur bihar eta etzi, nahi dut euskaraz bizi, berriz esango dizu, euskaraz bizi nahi dut. Kilometroak egin, nahi dituzu gurekin, zatoz lazka horarin, zugabe ez da berdin. Egunak badu izan, urriak bosta izuzen, zatoz eta goazen, oiukatzera ozen. Gaur bihar eta etzi, nahi dut euskaraz bizi, goizarratxe eta gauaz bizi nahi dut euskaraz. Gaur bihar eta etzi, nahi dut euskaraz bizi, berriz esango dizu, euskaraz bizi nahi dut. Gaur bihar eta etzi, nahi dut euskaraz bizi, goizarratxe eta gauaz bizi nahi dut euskaraz. Gaur bihar eta etzi, nahi dut euskaraz bizi, berriz esango dizu, euskaraz bizi nahi dut. Gaur bihar eta etzi, nahi dut euskaraz bizi, goizarratxe eta gauaz bizi nahi dut euskaraz. Gaur bihar eta etzi. Kaixo, hau Lakabeko kindegia da. Eta orkestuko dizuet saltzen duguna. Badauzkagu abena txokolate eta urra daramaten galletak, kukiak, almendrazko eta txokolatesko galletak, ekilore azizko makiltxoak, kokoak, gero haue daramazkite urrak eta maspasak. Badugu ogi berezi bat, gluten oso gutxirekin, dela arroz irinazkoa eta sarrazeno garizkoa. Eta gero badugu ere laranjasko bizkotxo bat eta gero ogi pila bat, baina oraintxe bertan atxo pila bat saldu zenez, herrian ari dira landalan gehiago egiten gaurko. Arratsalderako hemen izango ditugula.
Kaixo egunon, Altsasuko hartzai bat naiz, Patxi Amillano, Idiazabal gazta ekologikoa egiten dugu, eta etorri gea Iruin herrira, pixka bat jendea dastatzeko eta ikusteko ze produktu goxoak eta ze kalitatezko produktuak egiten ditugun Nafarroan, ez? Hemen daukagu bakarrik egiten duguna da gazta ekologikoa, bakarrik daukagu gazta ekologikoa, etxean dazkagu 500 ardi eta 100 hektaria. Eta hortik ateratzen dugu gure gazta goxoa. Oso gazta karakteristikoa da, Idiazabala eta gainera osasuntsugarria zeren da ekologikoa. Osak, animatzen dugu mundu guztiari, etortzea, dastatzea, probatzea eta gustoko badu, erostea. Ni Bianakoa naiz eta txorizo eta saltxitzoi egiten dut. Aditibo gabe eta naturala. Txerriko txorizoa, basurdeko txorizoa ere eta Oreinako txorizoa ere. Kaixo, hemen dugu txokolatea, izanen egiten da, eta badugu txokolate beltza, azukeri gabe, gero txokolatea 95%rekin, eta gero ja zaporekin, eztiarekin, frambuesa, eta gero hemen ja esneekin, krokanti, limoiarekin, eta pixka bat, badu gere kakao esnearekin eta urarekin hor edateko eta hoixe.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Laktu yogurta. Laktu yogurta. Laktu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Laktu yogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960tik Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak, Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. 3. urtez Dantxarinean pintxoren 15aldia ospatuko dugu, urriaren 18-tik 30-era. Dantxarineako taberna eta jatetxetan pintxoak eskainiko ditugu. Zato, dastatu eta Facebooken pintxo hoberena bozkatuz afari bat 2 lagunentzat irabaz dezakezu.